Kaixo hezitzaileak, ongi etorriak berriro ere ebikeuzera. Gaur, monstruekin jolastuko dugu. Eta bai, ondo esan dut, nire esku artean liburu bat ikusten baduzu ere, hemen atzeko aldean ohartarazten gaituzten bezala, kontuz ibili, liburu hau ez da antzematen duena. Liburu honetan monstruak daude. Bai, monstruak existitzen dira. Eta gure artean bizi dira, baina lasai. Danak ez dira horren gaiztuak. Nuzbait nabaritu duzu galtzerdiak desagertu egiten zaizkizula? Edo gabetan zarata arraroak entzun dituzu? Ba, ez da despistatua zarela. Ez da tutuak txarto daudela ere. Iluntasuneko monstruak dira. Baina lasai, existitzen dira. Detektibe adoretsu batzuk monstru horiek harrapatzen dituztenak guri gehiago ez molestatzeko. Zer? Ondo ulertu dut? Detektibia izan nahi duzula? Orduan, hau da zure liburua. Liburu honekin, Pequeños detectives de monstruos, zure lagunekin taldeak osatu ahalko dituzu eta jun monstruak harrapatzera. Misterioak ebastu eta iluntasuneko monstruak ezagutu. Eta gainera, zure adorea erakutsi ahal izango duzu. Baina, batez ere, prest egon zaitez, abentura zoragarri batzuk bizitzeko eta super ondo pasatzeko. Ongi etorrea, monstruan detektibe agentzira. Eta horrela, no solo rolekoek, proposatzen digute rol joku bat txikientzako zuzenduta, 3 urtetik aurrera. Ze egia esateko liburu hau rol joku baten manuala da. Ta guazen ikustera apur bat sakonago. Ikusten duzun bezala, liburu hau da zaletik maitemintzen zaituzten hoietakoak. Olako monstruekin izkutatutak, brillitoekin, ikusten baduzu. Eta atzekaldean irakurri dizudan notatxoarekin, detaile honekin, zelokin pegatuta egongo balitz bezala. Eta, ja, ikusten dugu azalatik oso zainduta dagoela. Irudiak eta bar, oso polita dira eta zabaltzen dugunean ikusten ditugu fitxatxo hauek monstru ezberdinekin eta bere urratz ezberdinekin. Gero dekogu pegatina batzuk, medaiakin gure detektibei emoteko eta esan behar dut aukera dagoela ere beraien webgunetik deskargatzeko hauek gastatzen direnean berri batzuk inprimatzeko. Zahaltzen dugu eta indize dekogu eta hemen prologo bat dekogu hezitzaileei eta gurasoei zuzenduta. Hemen azaltzen digu zer den rol joku bat eta nola jolasta daiteke 3 urtetik aurrera, ze abantaiak edukitzen dute rol jokuak, hezkuntza mailan, eta zer dan zehazki Pequeños detectives de monstruos. Hemendik, zelan prestatzen da joku bat, ze gauza beharko ditugu, eta jolasteko 3 era. Mai gainean, mai joku bat bezala, etxetik zehar eta kalean. Eta 3 partida ezberdinak. Erreglak ditugu hemen, detailatzen dugu zelan jolasten da dadoekin, zenolako tirada dauden, zailtasunaren arabera. Eta, informazio gehiago, nola lortu puntuak eta jolasteko. Aholku batzuk, detektibe batzuk aurkezten digute. Adibide abentura bat. Eta hemen zelan egin partida bat pausuz pausu. Hemen biltegia erakusten digute
eta zenolako tresnak erabili ditzakegu gure misioak aurrera ateratzeko. Eta zati hau izugarri gustatzen zait, ze azkenean da liburu bat beste baten barruan, hemen esaten dute un libro dentro de otro libro, ze suerte ona, eta hau da monstruoi buruzko enziklopedia bat bezala. Eta erakusten digute monstruo ezberdinak, gamusinoak, el monstruo de las sombras, eta erakusten digu nolakoa den, ze nolako ezaugarriak ditun, ze gustatzen zaio, ze haserretzen dio, eta zein den bere urratsa. Gero hemen atzetik ere ematen digu aukera gure monstruo propioak sortzeko eta jartzeko ze gustatzen zaio eta ze haserretzen dion eta bere urratsak. Atzekaldean baditu kontratuak eta hauek ere badago aukera internetetik deskargatzeko edo bestela fotokopiatu dezakezue eta hauek dira txikitsuentzako, novatentzako, berrientzako eta veteranontzako. Txantilloi batzuk, misioak aurrera eramateko eta gure detektibentzako karnetak. Hauek ere fotokopiatu daitezke edo bestela internetetik jaitsi, beraien webgunetik jaitsi. Eta hau da, ikusten duzunez oso proposamen erakargarria eta interesgarria. Horrela iruditu bazaizu zuri ere, esan aldiguzu iruzkinetan, ze iruditzen zaizu, ea jolastu duzun noizbait edo beste rol joku bat gustatzen zaizun. Gustatu bazaizu bideo hau noski, laikeri eman aldiozu, elkar banatu beste batzuekin, eta noski arpidetu kanalera, hurrengo bideoak ez galtzeko. Hurrengo arte!